Berestainek Zubiaurre anaia pintoreak ezagutu zituen. Iparkalean omen zuten estudioa, argia iparretik sartzen baitzenan eta iparreko argia baita pintatzeko onena, gutxien kutsatzen duena. Zubiaurretarrek beka lortu zioten Berestainik Frankoren garaian. 200 seminaristak lortu zituzten gainontzeko beka guztiak, eta bat bakarra eman zuten pinturarako, Berestainien man ere. Estudio txiki bat ere lortu zioten, hala edo bestela, Elizako kanpadorraren ezpian. Udaleko ganbara antzeko bat zen ura, eta traste zaharren artean moldatu behar izaten zuen pintatzeko margolari gazteak. Bandera zaharrak, buru handiak, erratzak eta beste. Halaber, debekotutako liburuak ganbara hartantze zeuden gordeta. Ura pagotza, pentsatu zuen berak. Liburu haietan eskutuko plazerrak aurkituko zituela pentsatuz, bekatu guztietarako bideak. Baina liburu debekatuak ez ziren horren besterako, inozogeak ziren. Antze zeuden, Baroja, Kipling eta Stevenson liburuak. Gure osaba bat, Osaba Boni, bertan egokitu zitzaion behin. Estudioa biltokia izateaz gain, herri kartzelanen funtzioak ere betetzen baitzituen. Eta itsasorako debekua izan da atera egin zelako zigortu zuten Osaba, pare bat egunez ganbara zahar hartan egotera. Itsasorako grina handiegia zuen. Biak egon omen ziren liburu debeketuei bea. Modeloak ere estudiora igotzen ziren tarteka. Eliza ondoko botikako jabeak hori ikusi eta kezatu egin zitzaion bikarioari. Ea zer santakeria egiten zutenan kanpadorrean neska gazte haiek. Azkenean itxi egin zuten Beristainen estudioa. Kartzela, ordea ez zuten itxi.